Aeronautika sektorea urrezko aroa bizitzen ari da. Produktibitatea handitzea eskatzen ari da egunez egun, kalitatea eta segurtasuna ditu helburu, eta urtero milaka milioi mugitzen ditu. Oso sektore garrantzitsua da euskal ekonomian, eta dakartzan erronkei aurre egin ahal izateko, indarrak batu dituzte Eusko Jaurlaritzako ekonomia garapen eta azpiegitura sailak, Bizkaiko Foru Aldundiak, sektoreko enpresek eta Euskal Herriko unibertsitateak. Emaitza, fabrikazio aeronautiko aurreratuko zentro hau. Hemen garatzen dute aeronautikako piezak egiteko teknologia puntakoena. Este grupo de instituciones, empresas y la universidad, pues lo que aplikazioa oso urren duten proiektuak garatzen ditugu, enpresen benetako beharretik oso gertukoak. Zentro honetako emaitzak zuzenean eta oso denbora motzean produkziora eraman ahal izateko. Muy directamente y en muy corto espacio de tiempo a la producción real, a aquellas necesidades reales que estas empresas tienen. Hemen egiten diren piezak, sektore aeronautikokoak dire, orduen, dekoguzen makinak tamain handikoak dire, pieza horritarako dauzelako prepareta. Ikusiko dugu zapurbet, ze makina mota dekoguzen zentro honetan, ba? Bueno, hemen bost ardatzeko mekanizazio zentro bat dekogu, olako pieza konplexuak egiteko aproposa da. Piezako edozein punture erramintagaz heldu alzarelako, bai? Eta geometria oso ezberdinen mekanizatuteko balio daue makina hori. Beharren arabera, piezaren tamaina eta ezaugarriak kontutan hartuta, mekanizatze makina bat edo beste aukeratzen da. Bost ardatzeko mekanizazio zentroarekin, zehaztasun handiko piezak lortzen dira. Tornu vertikala adibidez, pieza aeronautiko handiak torneatzeko erabiltzen da. Esaterako, motorraren karkasa edo kanpoko piezak. Hemen beste torno vertikal bat dekogu. Torno honeteko berezitasun nagusia da, kabezal bikoitza dekola eta holan erramienta bigaz era berea mekanizatu alda. Holan material volumen oso handi eliminatu alda piezetatik. Beste abantaila bat da, erramienta bigez lanean zauzenean, horma oso meheak mekanizatuteko ona dala. Alde batetik erraminta bat dekozuleko eta bestetik beste erraminta eta inderra konpentsatuten bidelako. Mekanizatzeko material zailekin eginiko piezentzat, ala nola titaniozko aleazioentzat, kriogenia erabiltzen dute. Mekanizatua hozteko, CO2ak taladrina ordezkatzen du eta doitasun handia lortzeaz gain, ingurumenean eragin txikiagoa du. Batez ere euskal enpresetan garatutako punta-puntako teknologia duten makinekin ari dira lanean, eta enpresen arteko konpetentzia alde batera utzita, elkarren lana osatzeko balio dute. Todas nuestras actividades están entrelazadas entre ellas. Hay una relación clara entre ellas. Gure ekintza guztiak elkarlotuta daude eta helburu bera dute. Ez dago bikoizketarik. Denek elkarrekin lana egiten dute eta informazioa pasatzen diogu elkarri. Horrela, egiten dugun lana biderkatu egiten da. El esfuerzo que estamos haciendo pues se multiplique. Piezak egiteko sistemen artean, eransketa bidezko fabrikazioa dago. Lortu nahi denaren arabera, aukerak ere ezberdinak dira.
SLM eranzketa bidezko fabrikazioak geometria konplexuzko osagaiak egiteko aukera ematen du. Eta ohiko piezen pisua arindu egiten dugu. Hona hemen hainbat adibide. Hauek bezalako diseinu konplexuak egiten ditugu. Honekin adibidez, ITP Aerok lehen ziurtagiria lortu du. Helikoptero militar baten motorreko kanpoko pieza bat da, eta olioa batetik bestera eramaten du. Se necesita aumentar la productividad de muchos procesos. Prozesu askotako produktibitatea areagotu behar da, kalitatea, eta dena oso seguru gainera. Azkarrago ekoiztu behar da eta hobeto. Gakoa da kalitatea handian ekoiztea eta balio erantzi handia emanez, eta hau sektore klabea da. Y es un sector clave. Elektrohigadura ez da sektore aeronautikoan asko erabili, orain arte, baina azken urteotan makinak sorgailu askoz hobeak dekiez eta alternatiba bat bihurtuten hasi dez. Aplikazioetako bat adibidez filtri itxurako artekak dire. Disko aeronautikoan doaz eta dire alabeak eta diskoa lotuteko arteka batzuk, bai? Zehaztasun oso handi eukin behar daurie, bai, eta integritatea bai oso ona. Geometria konplexua duten pieza mekano soldatuek teknika aurreratuak eskatzen dituzte. Erantzuna emateko errendimendu handiko soldadura teknikak garatu dituzte. Emaitza, kordoi erresistenteagoak, harikorragoak eta korrosioari ezain sentikorrak. Lana bukatutzat emateko ordea, ezinbestekoa da kalitatezko kontrolak pasatzea. Eremu honetan ere jauzi kualitatiboa eman dute, erradiografia digitala eta tomografiari esker. Lortzen duguna da radiografia 3D batetan, utsuneak eta akatsak ikusteko. Teknika hau dela eta barrutik ikusi aldugu eta gainera pieza ez dozu scrap bat bihurtzen. Kasu honetan ikusten dozuenez, hau gauza, lodia eta mazizua da, eta ebakin dugu eta barruan Additive Manufacturing egindako zulo bat dauka, kasu honetan UPV-ko logotipoa. Aeronautikan ikuskapena ere oso garrantzitsua da. Konponente bakoitza 2 aldiz neurtzen da. Hau da ikuskapen eta kontrol dimentsionala gela. Makrogeometria eta neurtzeko, 2 koordenatun bidez neurtzeko makina ditugu. Txikia badu sentsore optiko bat, triangeluazio laserra erabiltzen duena, 3 laser izpiekin. Eta horrek kontaturik gabeko neurketa egiten uzten digu. Eta holan eskaneatzen dugu oso konplexua diren piezak oso harin. Beste alde batetik kontaktuzko sentsoreak ere baditugu. Eta makina handiaren kasuan, bosardatzetako makinan rebo deitzen den burua dugu. Oso teknologia aurreratua da. Eta oso osagai konplexuak neurtzeko erabiltzen da. Zenbat eta gehiago ezagutu aeronautika fabrikazioaren mundu hau, hobeto egiten dut lo hegazkinetan. Prozesu osoa zorrotz kontrolatzen baita, ia arriskurik ez dagoela jakin arte.